Arratsaldeon, eta hasiko dugu abendukoiko osoko bilkura, urteko azkena. Beraz, nahi zuen. Arratsaldeon, eta adurrak esan duen bezala, 2008ko abenduan 19ko osoko bilkura hasiera emango diogu, eta lehenengo puntu izango litzake 2008ko azaroak 28ko udal batzarrak egindako batzarraren akta zirriborroaren onarpena. Emate zerbait baldin badauka esateko, da bestela bozkatu egiten dugu. Bozkatzen dugu, aldeko bozkak. Hau batez onartua gelditzen da. Bigarren izango litzake iruzurraren aurkako batzordearen izendapen berriak eta iruzurraren aurkako planaren aldaketaren berri ematea. Kasu honetan, dekretua dago 2004/1877, zeinaren arabera hor aldaketaren berri ematen da, planaren aldaketa, eta gero izendapena egiten da, jada ez daudelako bertan izendatuta zeuden partaide batzuk, eta egun proposatzen diena da, lehendakari bezala udaleko idazkaria, izango nitzakela, lehenengo bokala administrazio orokorreko teknikari Irati Agirre, bigarren bokala udaletxeko diruzaina, Iñaki Urio Navarren etxea, eta idazkari gisa Ordiziako udaleko administrazio orokorreko teknikaria dan Idoia Elizalde Kurto. Beraz, bozkatu marko litzake. Aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen da, eta planaren aldaketaren berri ere ematen da dekretu horrekin. Hirugarren puntu izango litzake, tokiko gobernu batzordekideen ordezkarien izendapenaren berri ematea. Hori ere, jakinara arazi zaizue, eta berri, antolaketa batzordean ere jakinarazi da, eta horren berri ematen dugu. Laugarren puntu izango litzake, 2022-2050 epealdiari dagokion klimari eta energia iraunkorraren aldeko Ordiziako planaren onarpena. Dakizuen bezala urte oso baten zehar plan hau lantzeko lanetan ibili gea. Plan honen nondik norakoak ekarri die bai lurralde batzordera eta baita ere gero jasangarritasun batzordera. Bertan jungea hainbat eta hainbat gai lantzen, eta azkenen 2000 aurreko energia plana kontutan hartuta, eraiki deu plan berria. Plan harrek jasotzen zituen hainbat ekintza aurrera eraman dira, beste batzuk oraindik falta dira, eta beste batzuk ere batu ditugu. Ez baita energiaren aurrezpena eta lantzen duen plan bat, baizik eta baita ere klima larrialdiari aurre egiteko beste neurri batzuk ere proposatzen dira. Beroteak dira, bero boladak dirala, haizeteak eta bestelako fenomenoen aurrean hartu beharreko gehiago prebentzioa eta gero bestelako ekintzak. Orduan, landu deu denon artean landutako plan bat izan da, eta beraz, egoain udal batzara ekartzen da onartzeko. Norbait zerbait esateko badauka, eta bestela bozkatu egiten dugu. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta gelditzen da. Bosgarren puntua izan litzake, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Ordiziako udalak etxeko laguntza zerbitzua finantziatzeko hitzarmenaren luzapena. Honen berri, nahi zuen? Honen ingurun esan, azkenean egia da informazio batzordeak bildu eta gero jaso gendun proposamena. Ongizatetik adierazi ziguten, seguraski iaz ere berdina gertatu zitzaigun urtea amaitu baino lehen, etorriko zitzaigula luzapen hau. Beste foro batzutan, aurrekontuaren lanketan ere bai aipatu dizuegu, berez, etxez-etxeko laguntzaren eskumena udalari dagokio, baino hor badakizue kartera, zerbitzu sozialen kartera banatu zenean eta eskumenak banatu zenean, hasieran aldundiaren esku zeuden, eta hor bai adostu zen olako transizio urte batzuk nun aldundiak lagunduko zuen, ez dakigu noiz arte jarraituko duen, espero dugu urte luzez luzatzea, baina aldundiak laguntza bat ematen digu. Diru laguntza bat jasotzen dugu udalak etxez-etxeko zerbitzua emategatik, eta laguntza hori arautzen da
hitzarmen hontan, ez? Araudia da dirua ematen, aldundia da barkatu dirua ematen diguna, eta bera da nolabait, berak markatzen ditu zeintzuk izaten dian pixkat hitzarmen horren nondik norakoak. Egia da garapena bai dala poliki-poliki diru laguntza hori desagertzen jutea, baina daukagun bitartean logikoki eustea da helburua, eta justu aurrekoan begiratzen, iazko abenduko plenoan ere gai berdin ekarri gendun, eta hori ekartzen dugu hitzarmena berez plenoak onartu behar du, eta gero hor alkateari ematen zaio sinatzeko eskuordetza hori, eta urtero ekartzen dugun proposamena da, eta hori, hemen planteatzen dutena da, 2025ean indarrean egongo den laguntza horri, aurretik egon hitzarmen horri luzapena ematea. Hori da planteatzen den puntua. Beraz, gauza gutxi izateko, aldundiak hitzarmenean jartzen ditu, eta hitzarmena uste pasa zaizuela. Beraz, aldeko bozkak, hau batez, onartuta gelditzen da. Seigarren izan ditzake, kreditu gehigarriaren kontu ematea, 2024 IKAD 0008. Bai, badakizue, alkatetza bidez hartzen ditugun kreditu aldaketa guztiak, plenora ekartzen ditugula kontu ematea, hemen ikusiko duzue oso doikuntza txiki bat dela. Egia da, kontu hartzaietan badabitzalaia, aurreratzen alik eta lan gehienak urte itxierara, eta, hau zuzenean, kontu hartzaietzatik egindako proposamena izan zen, zeuden partidatan zeuden doikuntza txiki horiek burutzeko. Eta hori da, beraiek proposatu ziguten aldaketa txikia, ikusten duzue diru kopuru txikia dela, dauden partida horietan faltazian zati txiki horiek doitzeko, itxierara begira, lanak errazten juteko, eta aurreratzen dizuet ziurrenik ere, azkeneko urteko azkeneko egunetan ere, segurazki, beste aldaketa eta doikuntza batzuk egingo diala, urteko itxiera eta likidazioa prestatze aldera, eta dekretu horiek ere, hartu bezain pronto, beti egiten den bezala, ekarriko dira ona kontu ematea. Berriz kontu ematen da, zerbait esateko? Zazpigarrena izan ditzake kontu hartzailearen ingerak, izan ditzake 2024 ker 0026, 27, 28 eta 29. Guk hemen plenoro bezala, pixkat esatea edo, azkenen bi dokumentu hauetan azaltzen zaigula batetik 1.641.843 eta bestean, 0,15 euro, azkenen diela kontratu kadukatu eta lizitatu gabeak, eta, hortxe betiko kontratu egin bueltan. Badakigu hor prozesuan zaudetela lantzen oinarri berriak, pliego berriak, esateako hilerriko gestioarena, edo, baina, hortxe dauzkegu bendik, hori delikatuz baita lantzen izate, baina 107.000 euro die, telefonoen zentralitak, pertsonala kontratatzeko laguntza, musika eskolakoak badakigu eta beti esaten dugu klama al cielo, 60.000 euroiek, kontraturik gabe, alotza aurre eskola, badakigu hor partzuergora eramateko pausoak edo, behintzat, aber nola ematen diogun horri buelta, izatate naiz eta informatika zerbitzu osona eman, baita ere kontraturik gabeko zerbitzua da, nominen kalkulua, izan interbentzioa 2021 batetik, eskuartze sozio hartzaile eta psikosozial zerbitzungatik, nota positibo modua, euleni ematen dizkio egun 209.000 euro inguru horiek, lizitazio berri bat prestatzen nahi dela, teknikariak prestatzen nahi dira, así que mila esker, Ricardo eta konpainia guztiari, aber horrekin baita ere, buelta ematen diogun komun publikoen garbiketari, eta eraikinen garbiketa mantenu horri. Eta, besterik gabe, plenoro bezala, kritika txiki hori edo, pixkanaka zerrenda hau gutxitzen juten gehan guztion artean. Nire aldetik, saileko arduradun bezala, eta horre denak uste nahiko lan eta aurreratzen nahi gala asko, aspalditi dauden kontratua dira, arazo asko dauzkaten kontratuak, eta ez niko hemen ateatzea nuri datu zen, eta zertara, izanen kasua ere da
konponduta dago, hori ere aurreratzen dizuet ja martxan jarriko dela hor arazo bat zeon eta ja hori ere konpondu dugu, delikatuz ere martxan dago, nik uste dut hilerriaren eror erabaki batzuk hartu behar dira, baina hori ere badoa, inventariorena ere ja da atea dia pleguak, nik uste denbora gutxian nahiko lan indala hortan eta aurrerapen handiak indiala kontratazio arloan, eta kontutan eukitan nexak ere, hemen tamaitan ere hor dago lan handia egiten nahi dira, eta nik uste hori ere baloratu behar dela, esaten dut teknikarien aldetik lan handia egiten nahi da, ez bakarrik teknikariak, talde politikoa bastante hor aurreratu dugu, nietor nintzenetik edo aurretik ere asko zuen eta aurreratu da. Nire saileko eta nire erantzunkizuna den heinean, hori adieraztea gustatuko litzaidak. Zortzigarren puntua izango litzake alkatetzako azaroko dekartuen berri ematea, B24/1645, B24/1611. Guk hor aipatzeko baita ere, eskerrik asko erantzuteagatik bidali genizkizuen zalantzak, bai hori bakarrik aipatzearren, hor dagoela pisu turistikoaren gaia, idatzi dizuegun bezala, nola gauden baita ere, eremu tentsionatu izate horren erdian, nola indezakegun pixkat kontenitzeko aldan heinean, pisu turistikon asuntua ikusten deula beste hirita herritan nahiko problematikoa dela, beste ipe. Bai, nik hor bakarrik aipatu, kasu honetan, pisu turistikoarena anekdotikoa da, zehatzean beste realitate bat dago, kasu honetan, eta, aipatzen nizuen bezala, zorionez edo tamalez, lizentziak araututako baimenak dira, eta ezin dugu guk diskrezionalki erabaki emango dugun edo ez. Zorionez edo tamalez ere, ordizian ez daukagu inongo araudirik pisu turistikoak arautzeko edo regulatzeko, beraz, momentuz ez daukagu ezarrita inongo debekurik, eremu tentsionatuak printzipioz pisu turistikoei ez die eragiten, hor diagnostikoa eginda eta plangintzarekin, ekintza planarekin hasi dira, baina, edozein kasutan esan, ordizin berez pisu turistikoekin momentuz behintzet inongo arazorik ez daukagula, ez dakit bat bera ere existitzen den, beste eskaera bat ere egon zan, baina azkenan ez dakit burutu zuten, eta baita ere esan, erabakitzen baldin badegu hemen plenoan araudi bat edo ordenantza bat edo debeku bat edo beharrezkoa izango litzatekela ordizin hori arautzeko, egin beharko genukela, ze hori egiten ez dugun bitartean, insistitzen dut, momentuz ez da gure herrian eduki dezakegun arazo bat, baina hori egiten ez dugun bitartean, jasotzen ditugun eskaerak, legez eta prozedura egoki baldin badia, baimendu beharko ditugu. Baina hemen eskaera honen atzean, ez dago benetan pisu turistiko bat, baina beste zerbait, eta dagokion forotan hitzein dugu. Eta azkenik, 9. puntu bezala, galderrekoak egon badeak. Guk bai. Kuriosidadez, guain instalatu dian hemen azpiko takilak, kuriosidadea, refrigeratuak dian edo ez, bere garaian hitz egin genuen hori eta jakitea arremeste. Bi motatakoak daude, lehenengo jarri zianak arruntak dira, ez daukate hozkailu sistemarik, eta ondoan dauden bigarrenak hozkailu sistema edukiko dute. Orduan, bi motatakoak egongo dira, merkantziaren arabera, batzuk ez dute hozkailu sistemarik, eta besteak bai. Orduan, biak ala biak erabilia izango dira produktuaren ezaugarrien arabera. Eskerrik asko. Nik urteko azkeneko plenoa izan da, hitza hartu nahiko nuke, zuekin partekatu nahiko nukelako pixkat aurreko asteko antolaketa informazio batzordea eramantzan 2025ko aurrekontu proposamenan inguruko prozesuan nola jundan. Alde batetik uste dut, eta hola adierazi dugu da gobernu bezala, gure erantzunkizuna eta ardura zala ahal zen einen urte berria onartutako aurrekontu batekin hastea, eta horregatik naiz eta gaur gai ordenean eta zerrendan ez jun, irutze zait ez litzatekela justua izango aurreko
hasten proposatun zen aurrekontu proiektu horren lanketan egon dien pertsona guzti hoiekiko eta pertsona horien lana ikusezin bilakatzea plenonta ekarri ez deulako. Lanketa hortan 2025ko uztailean hasi ziren, sail guztietako arduradunak, baino batez ere kontu hartzailetzako teknikaria Irati, beha izan da zanbat tekniko ondina eramanduna, eta, azpimarratu nahiko nuke gainea, lan egin behar izan dutela metaketan dagoen kontu hartzaile batekin, horrek ekartzen duen zaitasuna izan da, ez? Orduan, uste litzatekela justoa izango, naiz eta, azkenean gero azalduko duten bezala, plenora ez ekarri, pertsona horien lana ez aitortzea, ez? Eta nik uste lan teknikoaz gainere, badagola beste lan izugarri bat, uda gobernutik egin dana, eta ez naiz nire buruz ari, hemen ondoan dauketen, nik uste Maitane Alvarez alkate ordeari, aurrekontu hauen lanketan egin duen lan izurgarria eskertzea niri behintzet pertsonalki badagokit, bihotzez eskerrak ematea gaina, lanera itzuli izanetik bere helburu bakarra izan delako Ordiziko udara hastea, urte berri hastea aurrekontu batzukin, eta hortan arima osoa jarri do, ia osasuna galtzeraino, eta ustet gaurkoan aitortza hori ez egitea eta gai ordenean ez dagolako ikusezin bilakatzea, elitzatekela justoa inorrentzat. Eta hori esan da, bai partekatu nahiko nuke zuekin, lanketa prozesu hori nola izan dan, esan dut uztaien hasi zala, baino, udaltaldei proposamena urriak 29an bidali zitzaien, eta urriak 31arako eskatu zitzaigun, eta egintzan aurrekontu guztia itzuli, eta proposamena elebitan bidali, eta azaroak 8an ere bai partekatu zen udaleko partida oso garrantzitsua dalako Majoriren aurrekontua zein izango zen. Eta hor bai adierazi zen, alegina egin nahi gendula udalari eta batez ere herritarrei eta udalagilei sortzen zaizkien eragozpenak ekiditeko, gure eskuz egon guztia urtea amaitzeko aurrekontuak onartuta. Ondorengo astetan udaltaldeekin bilerak egin die, EAJ-ekin azorak 18/27an, Ordiziaren Podemosekin azorak 26/27an, PSE Euskadiko Ezkerrekin azaroak 21, eta hor, hainbat horretako bilera bietan, zalantzak eta galderak jaso genitun, eta zalantza guzti horiekin osatu gendun aurrekontua, oharrekin, eta talde guztiekin partekatu gendun batzuk eta besteak egindako zalantza eta horiek, eta, zentzu hortan, bai partekatu den informazio guzti horietan, beti adierazi izan dugu gure aldetik, biltzeko eta lantzeko prestutasuna, eta ez gendula inungo momentutan, inungo lerro gorririk jartzen, eta aukera guztiak aztertzeko irikita geundela. Esan bezala, gure buruari bai jarri genion urte bukaerara aurrekontua onartzeko helmuga hori, badakigulako azkenean udalaren funtzionamenduan eta herritarrei eta eragile ezberdinei ze trastornoa egiten dien urte aurrekontu gabe hastea, eta adierazi bezala bai esan genien berez printzipioz gure helburua bazala gaurko plenontara aurrekontua ekartzea, eta dena konstientegea horrek ekartzen dula azkenean espedientea iztea eta informazio batzordetara espedientea bilatzeko dena itxitagotea. Horregatik, abenduak 3an bai bihal izan pixkat asmo hori geneukala eta itxiko zutela kontu hartzailetzan espedientea. Kontutan eduki barra dukagu aurrekontu baten espedientea, naiz eta guk normalean Excel batekin lan egin, dokumentu eta txosten asko ditula, eta txosten horiek kontu hartzailetzatik egiteak ere badaukala bere denbora. Hori horrela izan da eta konstiente izan da ere, udaltalde guztiei ere bai adierazi genizuen, naiz eta emendakinak udaltalde bakoitzak zuen izenean egin, erabateko prestutasuna azaltzen gendula baita ere, emendakin horietan jasotzen zen ituzten aldaketa horiek aztertzeko eta hitz egiteko, baina egia da hori eskara hori bidalita, beste behin ere, bai aste hortan da hurrengo astean biltzeko aukerak eskaini genizkizuen, baina ez gendun inolako erantzunik jaso. Berriro azpimarratu nahiko nuke aukera guztiak irikita utzi ditugula beti, ez dela inungo lerro gorririk jarri, esango nuke alderantziz, alfombra gorria jarri dela une oro, mahai gainean zeuden proposamenen inguruan aztertu eta hitz egiteko. Eta berez, abenduaren 9an azkenean,
astelenean, abenduak 11an ospatu hartzan aurreko astean antolaketa batzordeko deialdia igorri izan, eta hor, aurrekontuaren espediente osoa bidali izan, eta asteazken hortan hilak 11, informazio batzordean, bildu ginenean, bai adierazi zitzaigun, etzela denborarik edo etzen dutela izan, eta etzan inolako proposamen berririk jarri mahai gainean. Egia da, gure kudeaketarik kritika egin zitzaigula, eta hori beti da zilegi, baino etzan inongo proposamenik jaso aurrekontuan inguruan egiten zen proposamenen baitan, ez? Biharamunean, ostegunean baita berriro bildu ginen, tokiko gobernu batzordean, eta bertan bai galdetu genizuen benetan, denbora eskatzen zenuten horretan, zintzotasuna eskatzen genizuela, benetan ea denbora zan arazoa, edo, zilegidan bezala, zuek bazen eukaten dagoeneko postura edo jarrera bat, aurrekontuen inguruan, eta, negoziaketarako aukerarik ez baldin bazegoen, denak ere konstiente izan gintezela, eta, adieraztea beserik ezen eukatela ez. Beti esan dugu, eta berriro berresten dugu, lanketarako prestutasun osoa daukagula, denbora agortzen ari da eta badaukagula, baino denbora lan nahiteko eta ez denbora galtzeko, ez? Puntu hontara iritsita eta gaurko egunera iritsita, nun aurreko astean esan zitzaigun, aste honetan zehar, bai jasoko gendula, edo proposamen bat, edo iritzi bat, edo zuen jarreraren inguruko azalpenen bat ere, egia da ez dugula erantzunik jaso, eta nik, txekabez bai esan behar dut, jokabidea ez dala inondik inoa zintzoa izan, ez dugu jaso egindako proposamenei dagokionez inolako ekarpen, kritika, zuzenketa edo antzekorik, eta berriro esaten dut, inungo momentutan ez dugunean jarri inungo eragozpen edo lerro gorririk, ez? Niri zentzu batean pena ematen dit, hilabete eta erdi baino gehiago daukagun prozesu baten, eta ikusi dugu beste erakunde batetan aurrekontun negoziaketan nola ematen ari dan, bere aldekoak eta kontrakoak dituzte, baina jarraipen egin baldin badegu izan aldundietan, edo Eusko Jaurlaritzan, edo beste leku batzutan, proposamenen inguruan egonda desadostasuna eta aurrekontuan txertatzen dien partida horien inguruan hitz egin da etxe bizitzarako diru gutxi zegoela, osakidetzarako diru gutxi zegoela, gizarte zerbitzuetarako gutxi, zaintzarako gutxi, asko, baina gauza konkretuetaz hitz egin da. Niri pena ematen dit, ordizian orain arte, olako eztabaidarik edo debaterik ez ematea, ez? Eta ez azaltzea zentzu hortan, zuen proposamenak edo zeintzuk izango ziren, ez? Nik gaur ustet gehiago esatea dagokitela baita, ze nik ustet zuen ez erantzute horrek, eta hainbat eragileekin bildu zaretenean, argi adieraztea gure aurpegira esan ez diguzuena, hau da, ez dituzula aurrekontu hauek inoldik inoa onartuko, nik ustet adierazten dutela edukazio falta eta zintzotasun falta izugarri bat, ez? Aurreko astean esan zen diguten, erantzungo zen digutela, eta ez dezute txintik ere esan. Eta nik ustet, eta gaurko ustet ez neregatik, baizik eta leheno aipatu dut, hemen jende askoren lana dago atzean, eta iruditzen zait jarrera horrek ez daukala inungo begirunek lanean egontan jende horrekiko, eta lanketa guzti hori gutxiesten dola, ez? Aurreko astean ere nik uste esan izuela, eta ez nago inundik inoa alegato bat egiten aurrekontu horiek onartu behar direla esan ez da gutxi goike. Esan izuen, erabateko zilegitasuna daukazuela, nola ez, zuen jarrerak adierazteko eta esateko momentu honetan ez daukazutela, ez zaudetela inungo egoeratan ezer negoziatzeko. Eskatzen dugun bakarra da, zintzoak izatea eta adore izatea pentsatzen dugun hori esateko eta aurpegira esateko. Ze, ezezko jarrerak izan daitezke hasieratik, baina nik ustet, behar dan adoreakin esan behar diela eta denon denbora nik ustet aurreztu egingo genukela, ez? Eta denboraren inguruan, esan zitzaigunez, denbora zala benetan arazoa, zuekin bai partekatuko nahi nuke hausnarketa txiki bat, ez? Ze, zaila egiten zait nahi pertsonalki, benetan esatea denbora arazoa danean, iaz adibidez, aurrekontu proposamena azaroak 28 aurkeztu genizuen, eta abenduak 21 onartzeko gai izan ginen. Onartzeko, hitz egiteko, proposamen ezberdinak maien gainean jartzeko, Podemosek bere kontrako bozka egiteko, baina hor, denbora eman zigun hori lan egiteko, ez? Orduan, iruditzen zaigu, denborarena benetan
berriro esango dut, dala zintzoki ez jokatzeko aitzakia bat eta ez esateko, ez dagoela inungo borondaterik aurrekontu batzuk negoziatzeko. Eta ulertezin egiten zaigu baita ere, denboraren falta baita ere argudiatzea, batez ere oposizioko talde nagusien kasun, nun inoizko egoerarik onenean heldu diozue aurrekontu hauen lanketari. Jardunaldi osoko liberazio bat daukazute, urriaren 29-tik atzora arte 34 lan egon die, eta hori, ordutara, 7 urteko jardunaldia pasatzen badugu, 238 lan ordu egon die. Eta honekin ez nago esaten kargu hartzen. Esaten nahi naizen bakoitza jakingo du daukan denbora eta daukan disposizioa zertara erabiltzen duen, baina hori horrela baldin bada, izan gaitezen zintzoak eta izan gaitezen koherenteak, eta ez dezagun esan denbora falta bat izan dela arazoa, ikusten dugunean, iazko prozedura jarraituta, denbora askoz gutxiagorekin, hilabete gutxiagorekin gai izan baldin gainen, hemen gauden pertsona berdinak, proposamen ezberdinez hitz egiteko eta adostasunetara iristeko, are gehiago, legegintzaldiko lehenengo aurrekontuak izan zienean, eta hemen bazaudetenan zinegotzi batzuk, iaz oraindik ere aurrekontun dinamikan sartuta ez zeundetenak, nik uste denak dagoeneko badakigula hemen nun gauden, ze ordezkatzen dugun, ze aritmetikak ditugun, eta uste denon osasunerako badagokigula zintzok izatea, ez? Eta, urte berria aurrekontu luzatuekin hasiko dugu, eta beraz, bai hori adierazi genizuen, orain Julenek berrik aipatzen zituzun gai guzti horiek, gai horietako asko, ez dakigu noiz burutu ahal izango dian, eraikinen garbiketa plegu berria ezingo da atera, aurrekontuan igoera badaukalako, gazteriaren zerbitzuan berdina gertatzen da, ongi etorri euskarakoan berdina gertatzen da, lur publikoen erosketak ere hori gertatuko da, izanen kontratuan aipatu duzun bezala berdina gertatuko da, orduan, euskaraldiko dinamizazioa ere momentuz ezingo da kontratatu, eta hauek aipatzen ditut, ez zaitelako burun sartzen eta badakitelako, hauen kontra ez daukezutela ez zerrez. Orduan, oraindik ere pixkat harrigarrigoa aite zait, ze momentutan edo, ez dezuten behintzet esan, hauetan guztietan ez dugu inungo arazorik ikusten, eta erabakitzen dugu, bide honetan diru gehiago jarri, honetan diru gutxiago, ez? Nik bakarrik azpimarratu nahiko nuke, aurrekontu luzatu batek ez gaitula guzigortzen, ez du gure bizitza konplikatuko, orokorren herritarrak eta eragileak zigortuko ditu, bai diru laguntzak eta bai zenbait lizitazio atzeratuko ditugulako, aurrekontu luzatuekin jarraituz gero, plenoz pleno, hori zuentzat esaten dut, kreditu aldaketak onartu barko ditugu, etengabe eguneratzen jun barko gehalako errealitatera, eta hori izango da lan egiteko prozedura. Zorionez, Next diru laguntzak dagoeneko bideratuta eta blindatuta ditugu, oraintxe kontu hartzaietzan lanean daude baita ere, eta horregatik esaten dut, azkenean gure erabakiek ere eragiten dutela barruko langiletan, ze orain, egia da, luzapen hori ez dela automatikoa, eta lan karga estrat eskatuko dietela, batez ere urtarrilak bian, udalak aurrekontu luzatuekin funtzionatzen jarraitzeko, eta orain artekoa besteik esan, ez? Guk esan dugu, berretsi dizuegu behin da berriz, pres gendela, biltzeko, laneako, hori bai jarri gendun, urtarrileko epe muga bat, ez dugu uste inungo zentzurik daukanik urtarrilerako gai ez baldin bagea aurrekontu proiektu bat aurrera ateratzeko tematzeko lanketa hortan jarraitzearik uste zauka zentzuik. Esan bezala, guri dagokigun arduratik jarraituko dugu, eta leheno adierazi zuten bezala, hemendik eta urte bukaerara, baina baita ere urte berriaren hasieran, gure esku dauden aukera horiek eta kreditu aldaketa horiek egingo ditugu, leheno aipatu dizkizueten, bai lizitazio horiek, bai pendiente egon daitezken horiek, dagoeneko bai urtarria otsailean egitea aurrikusten zien horiek, aurrera ateratzeko. Eta, gure aldetik ustet, hori bai partekatu behar gendula, esan dut berriro oso konstiente gea, aritmetikak zer ematen duen eta zer ez duen ematen, baina, guri dagokigunez, uste dugu adierazi behar gendula, eta, herritarrei ere, bai adierazi behar geniela,
ez da lortu beharrezkoa zan gehiengoa aurrekontu proiektu bat aurrera ateratzeko, baino udal gobernutik lana inda eta berriro esaten dut irikita egon gea momentu guztietan edozein proposamen inguruan hitz egiteko, aurrekontu horiek ateratzeko eta aurrekontu espedientea osatu da, horrekin batera doazen kontratazio plana, langileen zerrendak, plantilla, esan nahi dut aurrekontu espediente bat ez dalako Excel taula bat bakarrik, eta uste dugu injustu litzatekeela urteko pleno hau bukatzea, egindako lan horri eta pertsona horiei batez ere aitortza bat egin gabe. Bueno, a mí, por mi parte, desde nuestro grupo, lo que queremos manifestar en relación a las palabras que ha dicho Adur, en primer lugar es, por supuesto, reconocer el trabajo de las personas que han estado trabajando, creo que de manera bastante importante en la elaboración de los presupuestos. Eso no lo hemos puesto en duda en ningún momento y es más, en muchas ocasiones hemos agradecido los trabajos realizados y las explicaciones que se nos ha dado. En cuanto a las reuniones que hemos podido mantener y la comparación con el año pasado, yo soy una de las concejalas que realmente tiene solamente un año de antigüedad y con toda la ilusión del mundo, el año pasado presenté mis propuestas, hicimos un calendario mucho más rápido para la aprobación de los presupuestos y realmente nosotras nos debemos también a la ciudadanía y a nuestros propios afiliados y afiliadas. Entonces hemos mantenido reuniones incluso esta semana sobre el tema, o sea que no lo hemos dejado apartado, estamos en ello, nos hemos estado reuniendo, ya se valoró la posibilidad incluso de que se pudiera alargar hasta enero los presupuestos. No os hemos dado ninguna respuesta porque sigue habiendo mucho debate al respecto. Pero sí que es verdad que no se trata tanto de las propuestas que hemos o que tengamos que poner encima de la mesa, sino que el debate está, y por eso comparando los calendarios pues no te cuadra, Adur, pero es verdad que el debate está en que con toda la ilusión del mundo se han traído propuestas, algunas tienen el mandato plenario de hace muchos años, se ha insistido, ni siquiera se han desarrollado. Otras iban incluidas en los presupuestos de lo que nosotros propusimos el año pasado y tampoco se han desarrollado. Entonces, realmente nosotros y nosotras sí que hemos tenido diferencia de opiniones y tenemos dentro de nuestro grupo pues, diferentes posturas en cuanto a qué temas son los más importantes, cuáles son para nosotros y nosotras las líneas rojas, que sí son importantes. Y no estamos en la misma situación que el año pasado, pero yo de verdad, por lo que a mí me toca, agradezco las explicaciones que se nos han dado, el trabajo que se ha podido realizar, pero tenemos serias dudas de que con la organización que tenemos ahora mismo y con las propuestas que nos han llevado a cabo, pues realmente se puedan llevar a cabo otras propuestas. Entonces hay que pues también hilar muy fino y ver realmente cuál es la decisión final que tomamos. Evidentemente habéis puesto la fecha de calendario de enero y vamos, yo creo que de enero evidentemente no pasará, o sea, se pondrá un ultimátum y tendremos que ver cómo seguir trabajando. No creo que seamos ni el primer ni el último ayuntamiento, en todo caso, que trabajemos con los presupuestos prorrogados. Ya dices que eso tampoco te asusta, sino que lo que queréis es una contestación. Y por nuestra parte nos comprometemos a que después de las Navidades esa contestación esté y nos comprometemos aquí en el Pleno, públicamente. Eskerrik asko, Ana. Nik horregatik galdera oso erresa da eta oso simplea da, esan nahi dut. Eta erantzun guztiak posible dira. Baina aurrekon komentatzen nunean, zilegi da eta erantzuna, zuk esaten zen duen horregatik, esatea, ez gaude gustora, iaz hartutako konpromisoak ez dituztu bete, eta ez dugu negoziatuko. Guk bakarrik esaten duguna da, jarrera hori baldin bada, zintzoki adieraztea, eta ez dilazio sistemiko batean sartzea, erabaki guztiak atzeratzeko, nun denok badakigun, negoziak eta hortarako aukerak ez daudela. Baina aipatu duzu, eta errebisatzen egon naiz, eta, iazko aurrekontuan, memorian jasotzen dian egindako proposamenen inguruan, bai proposatu zen
eta irakurriko dizkizuet, zuek egin zituzten ekarpenetatik, zeintzuk egin dian eta zeintzuk ez, baina hor bai planteatzen zen, hirigintzako azterlan teknikoetan, igotzea diru partida hori, bai Antselmoren baratzan edo igogailu publikoetan proiektuak egiteko, por cierto, Bortizia orain Elkarrekin Podemosen eskaera bat izan zen, eta aurretik adierazi nahi dut, betetzeko inungo konpromisorik ez genukela eduki beharko ze kontra bozkatu zenuten, aurrekontuen kontra bozkatu zenuten, eta hala eta guztiz ere bi proiektu horiek egin dira. Antselmoren baratza berreskuratzeko proiektua Akimo bati esleitu zaio eta hortan dago, eta herri antzokiko eta Domingo Unanueko eskilara horietan igogailua txertatzeko proiektua ere adjudikatu da, ikusita baita ere geltokiko berrikuntzak ekarriko duen igogailu horrekin, San Bartolomeko aparkaleku disuasorio hortatik, bi igogailuren saltoan, modu irisgarri baten Ordiziko zentroan herrigunean egoteko aukera ongo litzatekelako. Bestetik, zuekana proposatu zenuten, etxebizitza inguruko plangintza bat burutzeko proposamena, eta hori ere aurrekoan partekatu zen zuekin, eta oraintxe, lanketan daude bigarren zatian, diagnostikoa burutu da, eta etxebizitza plana ere burutzen ari da, baita ere, bi fasetan planteatuta, urgentziaz edo eremu tentsionatu izendatzeko beharrezkoa den betekizun horiek betetzea, eta gero ere hori garatzea. Ingurumenean ere bai planteatu zen, Mariaras inguruan azterketa bat egiteko proposamen bat, eta gero baita ere hondakin organikoan kudeaketan izan genitzeken eukera ezberdinak aztertzea, hau ere Ordizia orain Podemosen proposamena izan zen, berriro esango dut, ez dut uste inolako konpromisorik geneukanik hau betetzeko, zezuek kontra bozkatu zenuten, eta hala eta guztiz Mariaraseko azterketa hori eginda, eta organikoaren inguruan, bilera ezberdinak eduki genitu, hemen ere bildu ginen saseitakin eta zuek zen ekartzaten proposamenarekin, bideragarritasuna oso zaila ikusi izan, eta hortik aurrera etzen duten beste inolako proposamenik egin. Parte hartze prozesuetan, hor bai planteatzen duten, bai EAJak eta PSek Euskadiko Ezkerratik, ezoiko prozesu bat edo bai planteatzen zen dutela bizikidetzaren ordenantzan inguruan, egia da, ez dela erresa izan bai planteatzea eta bai aholkularitza lortzea ordenantza zibiko bat eratzeko beharrezkoa izango litzateken parte hartze prozesua baino gehiago entzute prozesu hori egiteko, eta baketikek azkenean egin digu proposamena, eta kontratazio hori ere burutu da. Obra txikitan ere eskatu zen iguten hori anazuek PSek Euskadiko Ezkerratik partida bat igotzea, batez ere obra txikitan, Altamirako bizilagun elkartea konpontzeko, eta zentzu hortan amiantoa zeukan teiatua kendu da eta berreginda, eta dagoeneko Beoineko solairu horren estalkia dan terraza iragazgaitasun arazoak dituna, konpontzeko kontratazioa ere eginda, eta datorren urtera utzi da barruko aldaketak eta egitea. Hor ere, hor bai planteatzen zenuten ere autoelektrikoen kargapuntuekin jarraitzea, eta zentzu hortan nesteko laguntzan barruan bizeuden, Oiangukoa dagoeneko kontratatu da, eta Joseba Arrezolakoa azkenean, datorren urtera bai deribatuko da, izan ere kokapena, 3 kokapen ezberdin proposatu dira dagoeneko, Iberdrolak ere oniritzea eman behar du, edozein lekutan ez dago gertu kokapen hori, eta gainea koordinatutagoaz Adifeko geltokiko obren amaieran urbanizazio berriarekin ere koordinatuta jundadin. Baina bat dagoeneko bideratuta dago, eta bigarrena ere, hirugarren kokapena aztertzen ari dira, ze beste biak ezin izan dira gauzatu, baina horretan daude. Herribideetan analisi bat eta inventarioa bukatzea planteatzen zen, eta baita ere mantenurako partida bat, hau EAJak egindako proposamena izan zen, egia da inventarioa bukatu dela, eta uste dut aste honetan ere bilera eduki dezute, eta hemen egia da, naiz eta diru hori egon eta partida egon, ez zerbitzuetatik eta ez duela zaintzatik, ez dela kontratatu, mantenu hori eta garpeketa hori egingo zuen enpresa bat, adierazi izan du da diru hori bazegola eta erabiltzeko, baina hor egia da hori ez dela gauzatu.
Beste proposamen bat izan zen baita, elikadura bankoan partida igotzea, eta beste lokal bat alokatzea, elikadura freskoko alimentuak ere gordetzeko, bigarren lokal hori aurten alokatu da, eta horri egindako partidako diru guzti hori ere gastatu da, bai garraioan eta bai lokal hortan gorde duten materialarekin, uste azkenean ozkailua erostea etzala beharrezkoa izan, beraiek lortu zutelako. Eta gero, bai planteatu zen, Gazteriako zerbitzuan diru kopurua igotzea, EAJak planteatu zuen, diru kopuru hori igozan, lizitazioa oraintxe bertan bukatzen ari dira, baina lizitazio honek ere, aurrekontu luzatuekin denbora askoz jarraitu ez gero, bero zaitasunak edukiko ditu gauzatzeko, planteatzen den zerbitzua, 2024ko partida baino garestiagoa dalako. PSE Euskadiko Ezkerrak planteatu zu merkataritzako partidetan perko bat egiteko partida bat jartzea, eta perkoaren berrikuspena kontratatuta dago eta egiten ari dira. Bakea eta bizikidetzan ere 10.000 euro gehiago planteatu zituen Ordiziaren Elkarrekin Podemosek, eta partida hori handitu da, eta bizikidetzako mailanen kontratazioan hor egindako, hasieran aurreikusta zeuken lanketak handitu zian, eta hori ere kontratatu da. Pertsonalen formazioako ere eskatu zen ituzen 2.500 euro gehiago animalien inguruko lege berriaren inguruan udaltzainei formazioa emateko, eta udaltzainek egin dute formazio hori, azkenean doakoa izan da, ministerioak eskaintzen zulako, eta egia da hor animalien legearen betetze hortan eta gatazka handia sortu dela eta kontrako jarrerak ere badaudela, baina baita ere erabili da partida hori eta legera egokitzeko udal biltegian egokitu da gune bat jaso ditzazkegun animalia horiek modu duinetan eta gordetzeko bestera bideratu ahal izateko. Eta azkeneko proposamena izan zen udaleko dokumentuak ulergarriagoak egiteko partida bat ere egokitzea, hau Ordiziarainek ere egintzun, eta zentzu hortan esan, nahi beste ez dala garatu, barne mailako garapen bat ere oraindik pendiente dagoela, baina eraikin publiko guztietan dagoeneko bai jarri ideala, bai esango dut brailen eta ulertarraza dien zeinuekin udal instalazio guztien azalpenak, nahiz eta honen garapenak ere aurrera jarraitu beharra daukan. Beraz, besterik gabe nik uste, nahiak ere esan du, beste eskakizun batzuk ere egon dira, gaur bertan lizitatu da inventario, Ordiziako inventario, udalari inventarioa eguneratzeko kontratazioa, beste eskakizun batzuk ere badaude, kontziente gea guztiak ez ditugula bete, baino ez dut uste ez da ere, zilegi denik esatea zuek egindako proposamenak bete ez ditugunik, uste, agian beste batzuk esan beharko lukete betekizun horiek ez ditugula bete, baina zuen kasuan nik uste, nahiko fine aritu gehala, beste gauza agian ez dakit emaitza zuen gustukoa ez izatea, eta berriro esango dut, saiakera berezi bat eginda baita ere, Ordiziarainek egindako proposamen horiek mantentzeko, nahiz eta zuen bozka aurrekontuen kontrakoa izan zen. Bueno, yo, sin ánimo de entrar en muchos más debates, te contesto por última vez. Para gran parte, por lo menos de nuestra agrupación, y también se nos ha expresado por alguna parte de la ciudadanía, hay temas que, como te digo, se han adoptado y se han aprobado en pleno, y es que ni se les ha visto por asomo, ni en los presupuestos del año anterior, ni en estos. Se ha manifestado además cuando se han solicitado en diferentes reuniones, y lo que se ha trasladado es que no se ven claro esos temas. Por ejemplo, en el tema que puede suponer un ahorro para la ciudadanía con el tema del desarrollo de las comunidades energéticas. Entonces, ya van pasando los años, esto no está. También está el desarrollo del plan de vivienda, una política de vivienda. Ahora parece que vamos a empezar con ese plan por el tema de las zonas tensionadas, que es lo que más prisa nos corre. Pero a nosotros, personalmente, y a nosotras, nos preocupa muy mucho la situación del plan de vivienda, porque, por ejemplo, en el tema que puede suponer un ahorro para la ciudadanía con el tema del desarrollo de las comunidades energéticas. Entonces, ya van pasando los años, esto no está. También está el desarrollo del plan de vivienda, una política de vivienda. Ahora parece que vamos a empezar con ese plan por el tema de las zonas tensionadas, que es lo que más prisa nos corre. Pero a nosotros, personalmente, y a nosotras, nos preocupa muy mucho la situación del
lo que puede afectar también a todo el tema de accesibilidad para todas las personas, que con el tema de vivienda también lo puse yo el año pasado en la negociación de los presupuestos, como podía ser también en ese plan tener en cuenta las necesidades de las personas mayores, el desarrollo del plan de urbanismo, que también se viene arrastrado, la partida estaba, pero tampoco se ha tocado, etcétera, etcétera. Entonces, que va habiendo diferentes temas que no se han desarrollado, algunos a los que se les ha quitado importancia. Antes habéis mencionado algún tema con el tema del clima, pero se aprobó también en el mandato del Pleno y se le está restando importancia. Ya al final he vuelto otra vez a solicitar con el plan de emergencias municipales que se vuelva a mirar, por favor, jurídicamente qué competencias municipales tenemos porque el clima va peor y nos puede pasar cualquier inundación, cualquier catástrofe que podamos tener, y para nosotras sí que es importante que esos planes estén hechos. No se trata solamente de que haya pasado como ha pasado con el tema del COVID, sino que aprendamos y que de ese aprendizaje no dependamos, y ya lo he dicho una vez más, de la voluntad del pueblo, que afortunadamente fue mucha. Y desde aquí quiero dar las gracias a toda la gente que se implicó. Pero es importante que tengamos esos planes, porque desafortunadamente emergencias las vamos a tener. Entonces, sí que hay bastantes temas, porque tú has comentado algunos que sí que nos los aprobaste y sí que estaban, pero es que aparte habíamos presentado otros temas que eran importantes para la ciudadanía, pero que no se incluyeron en los presupuestos. Pero por eso mismo nosotros no votamos a favor, nos abstuvimos en los presupuestos, porque había cosas que se quedaban fuera. Entonces, este año otra vez estamos con el mismo debate. Y sí que es nuestra intención, al final, no abrumar, sino fijarnos en los puntos que sean muchísimo más básicos para la ciudadanía, como puede ser las personas mayores, el tema de la accesibilidad, el tema de la vivienda, el acondicionamiento para esas personas, todos estos temas de ahorro con la situación económica que estamos viviendo ahora mismo. Y para nosotros y nosotras son temas importantes. Entonces, algunos de ellos incluyen partidas presupuestarias muy grandes que tampoco están ni se les esperan en el presupuesto del 2025 planteadas. Y por eso también entendemos la dificultad de ver con qué líneas nos podemos quedar y con cuáles no, para llevarlas a la reunión que tengamos que ir y que realmente pueda ser fructífero. Si es así, pues podrán salir los presupuestos, y si no, muy a nuestro pesar, pues tendremos que ir, como has comentado, partida por partida, y nosotros pondremos encima de la mesa, por lo menos, empezar a trabajar con los puntos que son más importantes. Pero creo que al final la ciudadanía de Ordizia está envejeciendo. Los últimos datos están ahí, han salido publicados en el Diario Vasco. Tenemos más pensionistas que personas que están trabajando, y tenemos que asegurarnos que tengan esa posibilidad de poder acceder a los barrios más altos, de poder tener una política de servicios sociales a la carta en el pueblo, y creo que son inversiones que requieren de mucho esfuerzo, y no te quepa la menor duda que lo estamos trabajando en la agrupación, y que para nosotros es súper importante que esos puntos estén de alguna manera en los presupuestos. Entonces, no se trata solamente de lo que se aprobó, sino de lo que falta, de lo que no está. Y lo que te digo, o sea, nosotros nos comprometemos en enero a darte una contestación, y no voy a entrar más en debates, pero que no es un tema de no reconocimiento de trabajo. O sea, quiero dar las gracias a Irati, a Maitane, que sé que ha estado a disposición, igual que tú también lo has estado, sino que en muchos casos es la capacidad de trabajo que pueda haber, no solo de las personas que han trabajado, sino de toda la organización del ayuntamiento. Y luego, pues que tengamos criterios diferentes a la hora de ver, pues bueno, cuáles son las prioridades, ¿no? O teniendo en cuenta el dinero que tenemos, que podemos priorizar, que no, y qué importa más, en este caso, a una parte de la ciudadanía o a otra. Pues no es lo mismo a la gente más joven que a las personas más mayores. En nuestra agrupación nosotros tenemos personas jóvenes, pero también tenemos, sobre todo, tenemos personas mayores, y para estas personas mayores es muy importante que los temas, en este caso sociales, los temas de accesibilidad, estén presentes en los presupuestos, y estén presentes de una manera muy fuerte. Entonces, de ahí viene nuestro debate. Por eso estamos en la situación en la que nos encontramos. Pero no por falta de que pensemos que nos han trabajado, ni mucho menos. O sea, a veces es cuestión, pues, de prioridades, de como comentabais, ¿no? Pues tenemos esta partida, la colocamos aquí y ver si la podemos quitar de aquí, poner aquí o lo que sea. Entonces, bueno, por nuestra parte, una vez más, de verdad, gracias por el trabajo realizado, pero es un tema de perspectivas. Eskerrik asko, bakarrik esan, faltan bota izan ditutela azalpen hauek, baina dela aste bete, edo 2 aste, edo baina dela 3 astez, ez dut uste egoera
oso ezberdina zanik gaur egun gauden horrekiko. Zuk esan dezun bezala, gaur ez da eguna, eta ez naiz hasiko, zuk aipatu dituzun beste esparroietan, zer egin dan eta zer ez dan egin esaten, jasangarritasun batzordean zuk aipatu dituzun gai batzuk aipatu dira, beste batzorde batzutan ere bai, baina gaur ez da eguna hemen bertako denak eta herritarrak aspertzeko, beraz, hitz egiten jarraitu baldin badugu gu pozik, gauza konkretuei eta zehatzei buruz hitz egiteko aurreko astean esan genizun bezala, ez dugu nahita eta borondate txarrarekin ezer kendu, eta bai eskatu genizun, aipatzen zenitun plenoko erabaki horiek eta mesedez, zerrendatzeko eta horien burun hitz egingo gendula, ze oso zaila da hitz egitea plenoan hartutako erabakiak ez dituzue bete, baina azaldu gabe ze erabaki izan dian, edo zeintzuk izan dian bete ez ditugunak, berriro esango dut, aipatu ditutan hauek iazko memorian jasotzen dianak dira, esan dut baten bate ez dagoela bete, eta ziur dagoela besteren bat ere bete ez degunik. Ez dut inun momentu batean esan dena bete degunik, baina esaten degunean hartutako akordioak ez dituzue bete, edo bai, bai gustatuko eritzaiak denak ez dintzu izatea, eta esatea hau bai, hau ez, hau ez, hau ez, hau bai, eta ez hitzeitea modu generiko batean, dirudienean, ez degula ezer bete, ez? Nik uste hori ere ez dala justua. Beste gauza bada, betekizun maila zuentzat ez izatea onargarria. Hori zilegi da, esaten da, eta kitxo. Beste zerbait ez badu esateko, amaitzen dugu. Besterik gabe orduan bukaera ematen dugu, urte amaiera izango da, berez, pentsatzen ikusiko gehala, baina ikustez bagia ondo bukatu, hobeto hasi, eta berriro gogorazten dizuet, bihar hemen ordu bat aterritatik aurrea, urtero bezala, urte amaieran egiten dan, langileekin eta udal pertsonalarekin eta korporazioekin ere egiten dan otordu txiki hortara gonbidatuta zaudetela ordu bat aterrita.